Bai, atzo greba parzial bat eduki genduan eta bihar beste greba orokor bat daukagu hor, ezta. Hore, gu daroago ja aspalditik negoziaketan sindikatuekaz. Negoziazioak zabalik dagoz momentu honetan, eta gure asmoa da enplegua mantentzea eta erregimen laboralak mantentzea. Zer gertatzen da momentu honetan? Bueno, azkenean Espainiako erreforma laboralegaz ia sektore guztietan porrotera bialdu dabe errelazioak, konbenioak eta dana, ezta? Eta sektor berezi honetan, bueno, dana patas arriba daukago reforma laboral aprobatuta gero. Orduan, zer nahi dugu momentu honetan? Lehenengo eta behin akordioa lortzea sindikatuekaz. Zertarako? Enplegua mantentzeko eta kondizio laboralak mantentzeko. Horretaz gabilz, berbetan gabilz, eztabaidetan gabilz, maila ez dago apurtuta eta nik ez dut ulertzen grebak, momentu honetan grebak. Azkenean greben kaltetuak izango dira herritar guztiak izango dira kaltetuak.